Honek izango dira Montessoriren lehen materialak, bai? Aritmetikan sarrera emateko, aritmetikari sarrera emateko. Bueno, lehenengo erakutzean nahi dizuet, pixkat ikusten duzue ikututa, osesi pixka zikina duzela, baina bueno. Honek Montessoriren liburuak dira, psikoaritmetika eta psikogeometria. Erabiltzen dabe printzipioz aurrezkuntzarako, Montessoriren aurrezkuntzarako, bai, ez gure aurrezkuntzarako, eta, bueno, deskatolagota dauz, ja ezin dira erosi, eta horregaitik dekotez fotokopiatuta, bai, eta, bueno, bat ematintek interesa badeko lortzen, foroan komentatu niri, eta saiatuko gara fotokopiatzen eta bialtzen etxera, edo, bueno, ikusiko dugu zerrei, bai, bueno. Eta horrekin hori izan da, hasiko gara. Hemen, psikoaritmetikan, komendatzen dituen materialak azalduko ditut, eta nik zelan egin ditudan, bai? Hemen, segidan, ja, ikusten duzuen moduan, jartzen du, sistema dezimal, bai? Berak horrezkuntza guztian egiten duena da, sistema dezimala landu, batuketak egin, kenketak, liderketak, eta netik egiten du. Orduan, gu ez gara enbestera helduko, ikusten duzuen moduan, baina bai, hasierako materialak gustatzen zaizkit asko, hemen agertzen da logikan erabili genduen torre rosa hori, erabiltzen duela berak, volumenak ero ikasteko, azkenien logikan material sentsorialean edo epoka sentsorial horretan erabilitako material asko erabiltzen ditu gero berriro, bai? Orduan, hori izango da, oraingoko kasua, honek barrak logikan ere egin gendun, ordenatu, esan hortuen, eta gero, horrengo etapan zenbakikuntza sartzerako orduan, Montessori daukan adia barra berdinak, baina koloreka dauz, bai? Kontatzeko, gorria, urdina, bai? Hemen, egongo zan, onarte margotuta urdinez eta onarte margotuta gorriz. Hemen egongo zan, urdina, gorria, hau zatia eta urdina, bai? Kontatzeko. Eta egin behar dutena, da, ordenatu ere, eta baita, bakoitzari bere zenbakia jarri, bai? Honek dira Montessoriren zenbakiak, eta, hau bat dala, hau bi dala, eta hau hiru dala, bai? Eta horrela danak. Orduan, hemen ere ordenazioa txikitik handira, handitik txikira, hemen dagoen diferentzia da, 10 erartu dauela, hau dalako 10, eta hau importantea ere da, esatea, metro bateko luzera daukala. Horrek nahi dago esatea, bisualki, umea ere ohitzen joaten dela metro bat zer dan, bai? Eta doa gutxitzen 10 zentimetrotik 10 zentimetrora, hau urrengoa 80 izango da, 80, bai? Horregaitik, 10, bederatzi, 8, bueno. Hemen, hau material honetan ikusiko duzu 10 erartu dagoela. Beste material guztietan 0tik hasten da eta 9 amaitzen du, zergaitik. Horrek direlako azkenean sistema martarra osatzen dituzten zenbakiak, euren arteko kombinazioak dira danak, 10 da 1 eta 0. 13 da 1 eta 3, 25, 2 eta 5, bai? Orduan, hemen ere egin dituguz, logikan egin dugu zen, ariketa berdinak, ordenatu, bat kendu eta esan zein falta dan, galdetu beti zergaitik da hau, bai? Handiagoa hau baino, bai? Guk egiten duguna da, arkatz batekin, marka jarri eta kontatzen joan, bai? Hau berdina egin aldugu regletekin, bai? Baina, gero ikusiko dugu, Montessorinak erakusten nabileta, bai? Beste material bat izango zen hau. Caja de los usos, bai? Nahi baduzue interneten begiratu eta agertuko da. Nik egin dut, kasero total, bai? Ikusten duzue zeroa ere desberdina dela, baina nahi egin dut hori, bai? Zeroa kontzeptu moduan lantzeko da hau, eta baita ere ikusteko zenbakiak, bat adibidez, bata, bi direla, bi gauza, baina euren osotasunean ere balio dutela, gero 20 zenbakia ikusten dutenean, ez du esan nahi bi gauza dekosunik, bai? Bi hori ikusten dabelako,
baizik eta bi zenbakia bere osotasunean erabiltzen dela, bai? Hortarako mendirako ginean makilak hartu, baina errezagoa izango litzake eskulanak egiteko erabiltzen diren makil horiek edo medikuak erabiltzen dutena agoa zabaltzeko eta ikusteko estarria urratuta dekosun edo ez, bai? Horrekin egitea. Baina, hemen egingo zuen umeak, bat jarriko zuen, eta bi, dagoen tokian horrela jarri berrian, bat eta bi, ez, goma bat hartzen dau, eta bi horrek lotu egiten ditu gomarekin, eta lotuta gero hemen jartzen ditu. Bere osotasunean ikusteko zenbakia. Bai? Beste material bat komendatzen da bena berak, da, hartuko dotez honek zenbakiak, izango da zenbakiak, txartelak emun zenbakienak desordenatuta eta urak ordenatzea, bai? Baina beti ordenatzea ondoan kantitatea daukala, bai? Lehen egin dugun moduan. Eta hemen, gauzatxo bat, azalduko dizuet orain, kontzeptu bat umei pixka sartzeko dala bakoitia eta bikoitiaren artean, bai? Saiatuko gara beti parekatzen, bai? Jarri berrian lerroan materialak, parekatuta, horrela, bai? Orduen, honek ez deko bikoterik, honek deko bikotea. Honek deko bikotea, baina bat bikote barik geratzen da, honek deke bikotea, bai? Bikotea dekenak dira bikoitiak. Eta bakarrik geratzen direnak, bakarrik bakoitiak, bai? Hemen egiten duguna da, hori azaldu apurtxo bat ikusten diferentzia, bai? Izenak ez dakize, ez daukezetan jakin beharri bikoitia eta bakoitia, baina, kontzeptua pixkatu lertzen joen, eta baita ere, ordenatu egiten ditugu zenbakiak, eta honekin egingo duguna da, hurrengo pausua izango dela, lijasko zenbakiak dauzkagu, bai? Lijasko zenbakiak dauzka Montessorik ere, nik egin ditut, bai? Egin dut lija egur bat hartu, lija jarri azpian, da gero goma eba gainean, ezta? Eta ikusten dozuen moduan, atzamarra pasatzen, bai? Pasatzen dabe atzamarra lijatik, eta ikusten dabe bere grafia zein dan, eta errezago idazten dute gero onduan. Baina baita, ere nahi baduzue, nik hemen daukat taper bat, eta taper horretan pan raiaua dekot, bai? Eta hemen ere zenbakiak marrazten ditugu, bai? Atzamarra hartzen dutzazu, eta gidatzen dutzazu purtxo bat, eta holantxe izako zen. Honek dia Montessorik rekomendatzen daben, edo gomendatzen daben materialak, bai? Hurrengo arte.